asko dakoa gozpatzeko. Ia mar urte dira bildu sortu genuenetik eta bide horretan EH bildu eraikitzen hasi ginenetik. Urte hauetan guztietan gauza handiak, gauza asko egin ditugu zuen laguntzari esker. Nafarroan esate baterako EH bildu ezinbesteko indarra izan zen aldaketa politikoa gauzatzeko eta une honetan ere Nafarroko politika gintzan ezinbesteko indarra gara eskuinari aurregiteko horregatik eta Nafarroa justoagoa, demokratikoagoa eraikitzen jarraitzeko asko gara, baino askoz gehiago izan behar dugu. Ezkerretik eta soberanismotik aldaketa politikoaren bidean urratsak egiten jarraitzeko. Horregatik gonbidatu nahi zaituztet bilkide egitera. Batu gurekin egin bilkide.